kaixo. Eskerrik asko, etortzagatik, zorionekoak zuek, ez genuen espero hainbeste jende egongo zen. Aitzizke flipetan gaun dino, Gure hartin komentan euga, baina zenba gente, ez genuen bierre hainbeste promo afan asko ukigu igual, Tiesas, total. Jo, bueno, pozi gaude, tristere bai, ze jende pila bat gelitu da kanpoan, baina bueno, bizitza batzutan gogorra da. Ja, jo, bai, baina eske nila egona irudikatzen batzuk igual hortik txintxilizke, beste batzuk amenzier jarritxe, beste batzuk hor... Ja, bueno, ez da posible, bueno, ingo ditugu zuzeneko gehiago, eta sin más. Esango dugu, ez dakit entzun duzuen, baina Bergain, Rosaliaren Bergain kantarekin sartu gara. Eta hitz izango gu, bai, eta konfesauko gu, sartu nahi gendule, eske behitxu, sartu gaia papelin ezagu behitxu, benetan zabiz, ermitxa batetik grabeti historiku da, orduan gu hautemi zerixo hartzagoi ez, eta nahi gendun monja jantzitxet horri. Vale, listo. Baina, lotzi mosku. Bai. Gaina hori jentetza nahi ikusitxe ezagu, a ber, noragoaz, claro. Eta ezagu, bueno, baina bintzeterak utzin gau. Bai, guk erlijioa eta errespetatzen dugu, zoragarri baina egia da apur bat kontra esankorra dela behar bada, benetan zabiz, ermita batetik egitea, edo hortxe zera gurutze azpian, eta hori guztia. Zera pekatu asko itxo guzelako? Pekatu ugari egin ditugu, eta zango dugu, atzo adibidez, pekatari ibili ginela. Atzo, Durangon atera ginen. A ber, orokorrin esango gu, benetan zabiz badala pekatarixe eta Durango kasoka badala pekatuen astea. Ze Durango kasokan, bueno, diru gaztau, ligau, gauz asko di pekatuk. Ligau. Bueno, zu isilekoteko moduza. Aizu, dena ez da kontatu behar, Atzo ligatu nuen. Oso ondo, bai. Bai, atzo haitzik ligau iban, eta horraz izan gure pekatuen astea. Bai, bueno, atzo nik, beste batean zuk. Bai, turretan jutea, atzo zuk, gaur nik. Gaur zuri tokatzen zaizu. Gaur junpreparetan haitzi, lagundu bikostezule igual. Bueno, atzo pekatu ugari, atzore bai, izan zen lehenengo aldia, parrandan atera ginena, zure miopia operazioa eta gero. Bai, giz esan igual jentik igerriko ban, zeurten itzen, eta, karo, nire hauen depora oso nolan. Oso mirona, oso mirona zaunden. Aitzik mirona zaude. Hombre, tia. Tanik, a ber, aprobetxetana, jentik ikustotela, arpeidanak ikustoitxoa zela, eta emozen hautena. Baina malen tipo, osea, horrela, Aitzea, atzozema jente saludo neban izenaz. Buah, exagerau. Hau, ez dakin hor. Ze, karo, ja ikuste zaitxo. Bai, total. Bueno, beste hainbat pekatu Durangoko azokan, aber, ze gehiago daukagu. Bueno, zuek gauzak erosi, azokan, eta artistei, eta hori guztia importantea da. Kontuz, noreki ligatzen duzuen, ze Durangon pasatzen da Euskal Herria oso gaudela hor, eta, karo, imaginatu, zu ez dakit, Lizarrakoa izan da, liatzen zarela ondarruko batekin. Karo, hori gero movida bada. Osa, distantzixan kontu, pasabizate, ez totzo komendatzen distantzixan asuntuana. Malentia. Bueno, gauza kontetako gatozona, ez? Vale. Bueno, gaur ezin da pitidorik jarri, Ezin da pitidorik ipini. Bueno, bardin da itzi, bide batez esango dugu, gure Oiane Alonso maitatua ere, hementxe daukagula, ez dakin non dagoen. Hor da Oiane. Hori da Oiane, arpeixi ipini daitze zuen. Bueno, onja gertzen da batzutan benetan zabizen. Bizio hartzen ari dio, Bai. Ez hartu beste. Guztetako, Oianei. Bai, haitzi Durangoko azoka pekatuen astea da, baina, konfesau bigu, gaztau ez gendu lehen justo gukatzo, asko. Ostras, egia da. Ze, klaro, euki gendun zuerti, topau ginela batzukin, dana pagauzkoen. Dana, Dana. Baina dana. Dana, ez genuen gaztau. Atzo, bion artean 10 euro gastatu gerituen. Gitxia igual, Igual gitxia, nik uste baietz. Ostras, aurreztu, Baina nahi gabe. Nahi gabe, bai. Pagatu ziguten, osea, gugatik ondo. Karo, oso ondo. Zango dugu gaur altxatu garela, oso gaizki. Ai, ama, a ber, atzo urte ginen, eta guk oso zerixo hartzugu gure bierra, eta esagen duen, bueno, ordu batak alda edo, etxerutz. Eta, bortxe, etxerutz. Eskerrak. Baina, klaro, bueno, ordu batak arte indako juergatxo hori behi gerten da. Eta gaur goxin, ahi amazke konta ben gau, gaur goxin altzauga, eta hain altzauga desorientaute, taxi bat eskatza jugarela Durangoko azoka juteko, eta gortazixe. Ze, hotela abadinon daukagu. Ze, hotela abadinon daukeu, ez da hotezango zein. Hotela abadinon daukeu. Eta orduan gu, batazixei deitzen, goxin, ez dakiz zer, eta taxianak okupaute. Talako baten esatugu, ostras,
kotxi parkinin daukeu. Si kotxean joan bargine. Kotxin jumbiga, oza, akreditazin eta ana daukeu. Oza, imaginau, zelan ego garen, zelan altzau garen goxin, Sin más resaka deitzen zaio horri, alkoholaren apologiarik ez egin gabe, claro, noski. Besterik gabe, malen, joango gara ja gure gaurko supergonbidatuei paso ematen. Bai. Esango dugu ere bai, saio honen bukaeran, izango dugula, bueno, sorpresa polit eta izugarri bat, hortxe ikuste dituzue behar bada mikrofonoak, Bai. ez dute spoiler handirik egin. Lau, ez dugu spoiler geixengo, baina lau mikro. Igual gonbidatun bat zer ikusi xeuki leike. Edo igual gu kantatuko dugu. Edo igual geu kantauko aiz, imagineta za. Ojo! Ostra, behitxu, Bai, irudikatzen zaitxozu trikitixi joten. Bai, Tari panderu. Bai, Bai. Nik aldere bez esango nuke. Bai. Bai. Bueno, zu txiruli haitzi hori da, zure espezialidade. Bai, nire espezialidade txirula da. Vale. Besterik gabe, pozik gaude gaurko gonbidatuak ona datozelako, binaka sartzen joango dira, lehenengo izango ditugu Carmele Jaio eta Josune Arakistain, Bai. txalo bat emango diegu haiei. Eta sartu daitezela. Aupa neskak! Hola! Ai ama eskerrik asko etortearren zeu ibe, Total. Bueno, Josune, zuia etorri za 10garrenez, edo 20garrenez, benetan zabiza. Behin. Ez, irube bai igual, Bi aldiz etorri? Bai, Edo hiru. Bai. Bai, barkatu memoria oso txarra daukat. Baina Carmele lehenengo aldiz. Lehen aldiz. Aprobetxauko esateko, Carmele, bueno, zuk ezautzen duen podcasta, o... Ezagutu dut gonbida penarekin batera. Hola! Zen Vale. momentu, Ondo, ondo. Adin, bakizu, tarte handia dago, eta... Bueno, Enuen Jesus. ezagutzen, ez Humiltasun Zelako apur bat ere ondo. falta zaigu, Alakoak esatea ondo datorkigu, claro. Bai, Zelako ondo, neskak, jo, ega komentean pekatuen asti Durangoko azoki, zuentzako zeizeten da, Durangoko azoki. Pekatuen asti be bai. Bueno, segun azokan nola juten dan, batzutan parranda egiten da, beste batzutan lo, segun Vale. nekea ze mailatan dago, horren arabera. Aurtengo Durangoko azokan, nola doa juergi metroa, edo tarte gutxi Ni oraindik? zero, baino gaur Gaur igual. Gaur behar bada Josune topatuko gara tabernetan? Nik Bai. esango nuke. Zaliteke, oso ondo. Zaliteke. Vale. Zure Oso kasuan, ondo. Carmele, nola bizi duzu zu kazoka? Bueno, urte asko dira ja, eta urte bakoitzean diferente ez da. Baina, bueno, beti da poza, beti da elkargune bat, lagunekin topo egiteko, parranda egiteko baita ere, noizan behin, ondo. Suposatzot zuek sentitzo zuela, bueno, zuen liburukin, da diskukin hor zeu esenin, gu gaur sentidugune, dala, jentia torrela ikusta, eta zuen produktu hori baloreta, zelan sentitzen zarie? Bueno, nik uste dut Durangok ematen dizun poza handietako bat, sorpresa askotan, ez da? Ez ikuste duzunean jendia bazain eta, bueno, ilusioz gainera, eta, bueno, orduan, bueno, eskertzen da asko, ez da? Adibidez, Carmele, zuk aipatu duzu, bueno, eta badakigu, luzaroan egon zarela urtero Durangoko azokan eta badago ikusi duzu urtetik urtera aldaketa hondirik, adibidez, gaur egun askoz ere gazte gehiago etortzen direla edo badago zerbait hola destakatzeko moduan? Bueno, nik uste dut hasi egin dela azoka, ez? Lehen izan liburu azoka eta gutxika liburu eta disko azoka, ez da? Eta jendea etortzen zen, erostera, zerbait hartzera, eta gero hasi zen ahotzenea, Claro. Aurkezpenak, kontzertuak, gaur egun hemen gaude, hau da, hasiz doa, ez? Eta, bueno, aberaztuz doa. Gaur egun da, Durangoko azokako unibertsoa. Total. Bai, porque es que gauza pila bat daude. Bai. Zure nik galdetu nahi nizun, ia eskatu dizuten sekula hola sinatzeko gauza raro bat. Tipo, idatzi hau edo gauza turbioren bat. Hanketan idazteko adibidez oinetan. Hori da, edo sinatu. Kalba bat sinatu nuen. Bai. Aurreko urtean. Trauma. Bai, zera. kalba bat sinatu Eta zeipin nuen. izen duen zune? Ez dakit, vale. esan musu bat, edo zer? Musu bat ez? Musu bana, de repente. Uste sinatu niela eta ja. Baina aurten portatil bat sinatu dut, baita ere oso random. Portatil bat, Bai, ordenagailu portatil bat. Ai, ama, eta portatil trekitxa bat sinatzu. sinatu dut, pandero bat sinatu dut. Bueno, hori, ulertu dezaket, baina kalba bat, eta rotuladorak kalbetan pinta dezaket. Bai. Bai, Permanenteak leku guztietan. Ostra, gaian, bai, konbenzi dute dinozu. Jo, Zune, nik galdetu nahi notzun, Durangoko azoki, seguru izango dela leku bat pilo bat jente eta entzule eta fan topoko zuzena, baina uda hontan, ibiliza, leko batetik bestera, herrianetatik.
Zeski ikusi zaitxugu, pilo bat lekutan, markinen be bai. Baitare. Kontau, zelan bizizeten da hori, bueno, kanpotik oso guai moten dago, baina barrutik, suposatzot, zurrunbilo bat behizengo dala. Bai, esan oso intensoa da dena. Ja jiran barne zaudenean, igual pixkat azuite zaizu ez, benetan zenek edakarren horrek, ez, pixkatzuaz zurrunbio batek eramate zaitu, eta bazoaz, eta gelditzen zeranean esatezu, zenekatuta nahon. Baina gelditu arte, etzea konstiente benetan horrek dakarren dana. Baina oso guztua. Osea, egia esan, plazak horrela ikustia, azkenean adrenalina txute bada, jendea zure kantak abesten, osa hori da helburu, ez? Ja. Bai. Ikustea, zike, gustora. Badago bira guzti honetan, hola, herriren bat edo super ondo hartu zaitu, imaginatzen dut herri guztietan ondo hartu zaituztela, baina herri bat nun beti topatzen duzun kriston berotasuna. Ez du faiatzen, tipo, herri honek. Herri honek ez du faiatzen. Ez dakit. Itziar, igual, zure herri xene sentitzo zu berotasun hori. Hori beti. Baina horrek presioa baita. Nei herri xanjotzeak errespetua mateit. Danek ezagutu zaituzte eta... Ja. Hola, bat esateko, adibidez, Asturiasekin recuerdonakan, onanakan. Asturias? Eta orain dela aste bete naiz Oviedon, eta izan da, nik uste dut girako kontzertu honenetariko. Ostras, baina letrak sekiz esan? Ke ba, baina, osea... Bueno, igual ala jakin, claro. Baina oso ondo, osea, jendea dantzan, esatezu, osea, horrek erakuste benetan, ez, jendeak letraik jakin gabe, nola dantzatzen zuten, osea, inondo pasatzuten, nik bai, osea, izan zen oso feedback. Pues lagontza. Bai. Ke guai, katxopo pila bat? Bai, sagardotegi batena faldu genuen. Ke guai. Claro. Eta Carmen, zure kasun sentidu izo, eta urten izen dela nahiko bume, Maitasun kapitala liburua, zuk hori zelan bizitzezu? Bueno, Maitasun kapitala izan zen aurreko urtean orain arrizko bihotza beste liburu bat ekarri dut. Baina Maitasun kapitala bai egia da, gaur ere Maitasun kapitala pilo bat sinatu ditut, ez? Eta izan da liburu bat oso, bueno, asko eman didana, ze ukidut, lehen feedback esan duzu, nik liburu horrekin feedback oso sakona irakurleekin, jende askorekin, maitasunak ematen duen, bueno, maitatzeko ikasi dugun moduak ematen duen mina zari da, eta konturatu naiz, jende asko idatzi dit, eta jende asko dator nire gana horretaz hitz egiten, izan ez, honik ere kriston, bueno, sekulako mina sentitu dut emakumei erakutsi zeigun maitatzeko modu honengatik. Eta egia da, jende askorentzat izan dela maitasunaren inguruan hausnartzerako orduan inflexio puntu moduko bat. Zela. Osea, imaginatzen dut hor zure egoera, osea, zein izan da, tipo, maitasunaren patroia izan zaitezke igual, edo... Porque, prudentzio, ez, baina... Gauza askoren inguruan hausnartzeko bidea izan da, eta jaso ditudan, ze igual agian beste liburu batzuekin, bueno, jaso zituzu iritziak eta gustatu zait, ez gustatu, ez dakiz zer. Eta oraingoan izan da diferentea, ez? Izan da, aitortzak izan dira. Aitortzak, bitu nik ere izan dut olako esperientzia bat bizitzan, bueno, liburu honek asko lagundu dit, honek, netzat ere izan da impresionantea, ez? Nik irakurri neban liburu eta, bueno, nik zuri dinotzen idatzi, baina pertsonalki izan bihot neuribe, identifikaute sentiu nitzela egoera askotan, eta horrek erun ninulebe bai, bueno, maitxasunan ingurun, hausnarketa diferentik eitxa, eta pentseta, zenbat egoera partekatzo guzen batez be emakumeok, ez, olako egoera diferentitan. Ez dakitzoi be pasau batzuen olakuk pentseti. Pendiente dakat liburua egia esan, Aber, azokan momentu polita erosteko eta sinatzeko. Enaiz nikan pasa baina pendiente dakat eta iruditzen zait dala oso gai egunerokotasuneko gai bat eta danok hausnartzen degula, baina igual independenteki eta bai liburu horrek ez bateratu gaitula igual, ez dut irakurri behindik, baina bai bateratu galdula hausnarketa egiteko. Nik uste dut asko dagoela eskutuan. Gauza asko gertatzen diela eskutuan, ez direna kontatzen. Eta, bueno, honek eta liburuan berdan gertatzen den historian ere gertatzen da, ez pixkat
ze importantea den konpartitzea, zure miseria emozionalak. Bai, zure miseria emozionalak konpartitzea. Hori galetu nahi nizun, maitasun kapitala badira Karmeleren miseria emozionalak. Ez nire, hau da. Osa, esan nahi dut, igual intimo egia da galdera, barkatu. Bueno, esan nahi dut, Karmeletik idatzia da. Dena da, hau da, hor kontatzen dena ez da niri gertatu zaidan. Baina zure hausnarketa di, ez? Baina zure ikasketa da. Baina, azkenean idazle batek kontatzen duena, bere begiradatik kontatzen du, eta da, berari, bere lagunei, ingurukoei ikusi duena, denaren asketa bat da, ez? Eta, bueno, hortik, atera, nik ikusi dut min asko inguruan. Maitasunak, maitatzeko modu batek, ematen duen min bat, ez? Eta hori kontatu nahi nuen. Iruditzen zitzaidan oso eskutuan dagoela, eta dagoela hor min ematen, eta hori da gauza komunitario bat, hau da, ez da, bati pentsatzen dugu maitasuna, zure maitasuna zurea dela, ez? Intimoa delako, baina ez da, maitasuna da soziala. Jo, baiet. Eta Karmele, honaz liburuaz jente asko kontautzuz beran miseria emozionalak. Bai, asko. Baina, a ber, jun zeuana pertsonalki eta zan niri hau eta hau. Gehienak idatziz. Karmele, Bueno, gehienak idatziz eta gainak gertatu zait, konturatu nahi ze unibertsala den, ze hau liburua ere gazteleraz argitaratu zen. Eta ez dakit, Sevillako edo Murtziako edo Bartzelonako irakurle batek esaten didana, da, ez dakit, azkoitiko batek esaten didan gauza bera. Osa, kontatzen dit, dana naiz eta oso gizarte ezberdinetan bizi eta bar, berdin, ez? Esperientziak oso antzekoak, ez? Eta denak dira, hor pentsatzen dugula, maitasuna dela eremu neutral bat, eta ez da. Erakutsi digute oso ezberdin maitatzen, ez? Gizon eta emakumei erakutsi digute zentroan, ez? Halako zentralidade bat maitasunarena, eta maitasunik gabetzarela ezer, ez? Eta horrek presio asko eragiten du, ez? Neskak, momentu hontan, proiekturik esku artean, edo zeintzuk dira zuen urrengo pausoak? Honi orain kontzertutan nabil. Orain pixkat abendua, urtarria kontzertuta pixkat gelditu naiz, baina jarraituko duten kontzertuak ematen. Osa, geldialdia etorri da momentu hontan? Oporrak igual, ez? Oporrak. Bizuzenak. Eske beste gauza batzu dazkat, baita ere, hain izena lantzen urtarrierako, eta gelditu gabe. Orduan denbora hau behar nun pixkat gauza horietan zentratzeko. Josune, zelan jarraitzozu ritmo hori? Osa, dinot, kontzertu, Durangoko azoka, disko, ez dakizer... Kirol asko egitret. Ja, bai, ez? Baina, osa, mentalki ondo daro izu hori? Bai, osa, egia da, nekatuta nagola, eta... Baina ez nekatu horrela... Ez nintet gehiago nekatuta nago, ez, osa... Azkenean, adibidez Durangoko azoka oso polita da, jendeakin nago, entzulekin nago, baina bai hartzen momentu batzutan lan bat bezala eta horrek laguntzen du baita ere pixkat lurrera etortzen da eta esan, mira, lana da astelenean ez, baina aste artean lasai egongo naiz etxean. Total. Eta aste azkenean baita ere, orduan pixkate antolatzen nire burua momentu desberdinetan laguntzen dit mentalki hobeto eramaten. Ez dakit ulertu da. Bai. De hecho, empatizatu dut zurekin, hain artista izan gabe, ez nahi dut hain famosa izan gabe, baina bai. Pentsagot Josune, zuri igual, paseta atzu, karo, zuk azkenin zure proiektu daukezunez, eta Josunarak ez da inzune danez proiektu, denpora osun sentitzozu bierin zau bezala. Askotan bai. Itxosun gauza bakotxa, ez tozu banatzen, ez? Hor askotan esan nire burua lagamo bila, porque oso zaila da autonomoak garen, no? Kezakitez, artista eta toreroak, bai. Baina oso zaila da banatzean, nola ez dakagun ofizina bat, 8 ordu egin behar lana, askotan, hau egingo dut, ez zait kostatzen hainbeste, ez dakiz zer, hau, txorradak dira, baina txorra ez betetzen da. Pilatzen da. Eguna, eta bai, orandikan hori lantzeko dakatik gehiago, baina, poliki. Eta zu, Karmele, liburu, idazle izete hori, zelan moldatzeza diferentzietako zer da lana, zer ez, nosna hausnartzen lanerako, no ja, ez. Ja, eske temazo hori, bai. Bueno, nik gainera nire lana daukat. Nik azetaria, nik daukat nire lana, eta gero idazle lana, ez? Eta, batzutan ez dut jakiten momentu bakoitzean nor naizen, ez? Orain nor naiz, bai, Karmele idazlea, bai.
Bueno, nik uste dut idazle bat dagoela 24 ordutan, 24 ez, baina ez dagoen ordu horietan, erne konturatu barik, ez, lapurtzen realidadetik, ze hori da gure arrobia, ez, eta hortik elikatzen gara, ez. Konturatu gabe, ari gara, begiratzen, begirada bat, norbaitek esan duen zerbait, igual deigarri egiten zaizu, eta apuntatzen zu, eta bueno, hortik agian ipuin bat sortzen da, bueno. Empatizatzez pila bat esan dezun horrekin, musikari bezala baitaren agolako denbora guztian erne, esan dugu norbaitek esaldi bat, ostras, esaldi hori. Nik uste dut hori ezinbestikoa dela, bueno, artean gokorrean, azkenean hori da, zu ari zara realidadearen errepresentazio bat egiten. Ari zara hortik lapurtzen. Bai, lapurtzen, eske hitza. Carmele, Elene, barkatu gaiz izatak. Honekin zer ikusi dauka? Bueno, esatak juna, Carmele, Elena itxetu zule presinoi, eta nahi notzuen galdetu, olako momentutan, Durangoko azokak suposatzen daben moduko momentu baten, presin hori sentitzo zuen, jentian gandik, edo, bueno, azkenin zuek indeko hori aurkesta zoi eze. Zelan eruto zu hori? Presinoi da, ez da? Nire kasuan, ezakit landu eta asko hau baita, ezakit ikusi ez duten estana, baina jarri dena izpiluek. Supertxulo, oso guai. Izpiluz beteta, eta jarri nunian hori esan nun, ikusi izpiluan zu baitare relatibizatu, hemen zune bezala zaudela, baina baitare hor izpiluan ikustezuna Josunerak iztein dela, eta Durangoko konparazio horietan eta presio eta guzti horietan horre ikusten baldin batzea, saiatu izpilura begiratzen da. Eta Josunerak izteinera bueltatzen eta pixkat. Transmondo itzela. Zelakoan. Zuka benea? Presiorik ez. Niretzat bat da, momentu bat, idaztea da lan oso bakartia. Bakartia ez idatzi bitartean bakarri zaudelako, obez. Baina bakartia da, idazten duzunean, ez da zuek bezala ez, aurrean ikusten duzu jendea bakizu txalo egiten duen, ondo dagoen, posi dagoen, guk ez dakigu, ez? Irakurtzen duenean batek, beretxean irakurtzen du intimidadean, guk ere intimidadean idatzi dugu, orduan, honako egoerak dira, guretzat oso onak, oso informazio asko ere jasotzen dugu, ez, jendearen gandik, ez? Normalean, nik Durangonan natornean liburu berri batekin, aurreko liburuei buruz berbetan etortzen zaizkit, ez? Irakurri nuen ez dakiz zer, orduan, guretzat da posa handia, ez? Ez da presiorik ez, alrebez. Bueno, solasaldiarekin ja amaitzen joateko, galdetu nahi dizuet, ia zein den zuen inspirazio iturri nagusietako bat, edo zerk inspirantzen du Carmele eta Josune? Ego ez dago erantzunik, ni gizarremanetan hori argi daukat, niri inspirantzen hau asko, pentsatzea, izan gabeko hitzak. Interesantzen zaizkit izan gabeko hitzak. Nik uste dut, egunero hitz egiten dugula, eta bueno, azalean gabiltzala normalean, eta benetako gure gatazka, gure arazoak, eta oso gutxitan azaleratzen direla, ez? Orduan, beti interesatzen zaitateatzea pertsonaien, esan gabe usten dutena, esaten dutena, baino niretzat interesgarriagoa da, ez? Eta hor harakatzea, niretzat hor dago arrobia handi bat, ez? Pentsu duzu bakarrik gauza politxek erakustu guzela? Politxak edo jartzen dugula askotan barrera bat, beldurragatik edo lotzagatik, izan daitezke arrazoi askoagatik, ez? Baina benetan kezkatzen gaituena zenbatetan kontatzen dugu. Ez askotan, ez? Normalean lagunon bat edo... Hori da. Baina egunerokoan azalean gaude. Moduz, ondo. Betiko martxan, ondo. Egixe da, Betiko martxan, bueno, terrible hori. Bueno, edo ez. Eta zure kasuan, Josune? Piskat da egitet bat bereikin, ez? Askotan, inspiratzeit, nire mobidek inspiratzen diate. Hori da oso artistiana, Josune, oso artistiana. Bai, bada. Osea, zakit, pasatzen zait zerbait eta jartzen naiz pentsatzen, ostra, bale, hau pasatzen zait, jendia hau pasako zaio baitare? Nin nauan bezala egongo da jendia. Eta lehiztetan erantzunea, bai. Bai, karo, eta igual, kantu batzutan esaldi hau sartu baldin badet, nik nire mobidatik atera detena, eta jendeak konpartitu izan dut esatet, ostra, bai, osea, naiz
Gero hor dator baita ere askotan jendeak untzaren lehenengo diskoko abesti baten esatetena berezi denak merezi. Baina aldi berean iritze zait, denogera bereziak, baina aldi berean denogera berdinak. Eta iritze zait nire berezitasunean edo zure berezitasunean egite dugula bat 1000 mobidetan. Zelako politxo. Eta Oiek ite gaituztela baitere hori komunidade, eta horrek batzen gaitu. Bestela, iritze zait, nire kantek ez zutela inbesteko empatia, ez zutela inbesteko, ez zutela inbeste konektatuko, iritze zait. Lako oslarketa politxen eskak. Igual honetxas emongotzeu amaieri gaurko interakzio honi. Oso gustora eoga, usnartzen maitxasune, esaten ez dizen berbak. Inspirazio Jo, eskerrik asko neskak etortaren. Gustora gozaria. Bai, edertu. Ni motxata nahi. Motxa. Eskerrik Bai, karo. Jarraitu. Baina, bueno, honek igual eskatuko dau 10.0 bat Josuneaz eta 2.0 bat Karmeleaz. Konektauko, eta inio, gauza askotan. Ja, total, oso polita izan da zuen arteko hartu eman hori ere bai. Eta hau ebazan helburu, Bai, claro. Bueno, eskerrik asko neskak, itxasiko gara, eta txalo bere bat zuentzat. Bueno, ze ondo. Edarto etxuaitzi. Kriston zortea daukagu, alako artistetaz gozatu alizateagatik, osea, super plazerra da. Kriston plazerra, eta gainera bakizean plazerra handi xaue, eukiguzela bi gonbidatu oso guai, eta etorriko dizela beste bi oso guai. Como la sila, Ai! Bueno, pasemango diogu, Neomakeko Garazi eta Laitzeri. Hola, neskak! Bueno, zuen kasume 2.0 bai, seguia esautzega, etorri, bueno, zuen zinen etorri benetan zabiza, baina Laitz bai. Bai. Hori da. Hau izango da orduan lagunen arteko eguneraketa bat, zegarai hortan ez autu gendu Neomak gertutik, eta gaur, pixkat, izango da, zenbat gauza aldatu di bi urtin? Bi urtin? Bi urtin. Ostras. Zenbat aldatu da Neomak bi urtin? Ez que asko, Total. Kasualidades pilo bat. Bai. Ze paso da, neskak? Gu ere beste puntu batetik edo gatozela, bizitzak, bakoitzak bere egin nahi ditun proiektuak bere bizitza nola antolatu nahi duen ere taldean bertan eragin ditula aldaketak, 7 hasi ginen, gero 6 gelditu ginen, eta guain, momentuz 4 gaude, eta ez dakigu, lau horiek segiko dugu behintzat. Baina, nik uste, importantia dela ere, bakoitza bere buruakin fidela izatia, eta, egin nahi duen hortan sinistia, eta hortan segitzia. Orduan, horrek ekarri du talde barruan ere aldaketak, eta gu ere gaudela beste etapa batian igual esango nuke ez, alaitz. Bai, nik usten dut guk gure prozesua edo pasatu degula, eta oain beste momentu batetik angatu zela zuen gana. Eta zer modu zaudete zuek pertsonalean, ondo? Bueno, edo igual ez? Claro, gu galdetzugu, eta igual txarto, da igual negarra sasiko da, nokamen. Ez. Nik esango nuke, oain personalki ni oso ondo. Oso gustora. Pozik zau ezea? Bai. Pozik, ilusionatuta, eta gogoitxu berriz pixkatoltzak zapaltzen hasteko. Claro, esango dugu pozik, eta ilusionatuta, imaginatzen dut, album berri atera duzuelako, Lazurak Orbain nola zaudete horregatik ere bai. Ze harrera izaten ari da jasotzen ari gana behintzat, izugarria, ikuste zula, baina adibidez Durangoko azoka, horren erakusleio bada, baina urte osuan zehar ere igual holtzetan gabiltzanean jasotzen dugu, eta super eskertuta, izaten ari gana harrerakin, eta super ilusionauta, baiat direktu azteko kainamaten pixkat. Monilloakin pixkat. Monilloa, Neskak, nik esan mitzuet, ikuste zaitzuetela kanpotik alaitzuk erazu modun, pozik, ilusionaute, kanpotik hori transmititzozte igerritxatzue, baina zuen letretan ikusten zau ezela, osta tristona, edo bilurrekin, nostalgika, edo ze pasetatzue? Bueno, nik usten dut, disko hain argitaratu dan arren kantu horiek beste momentu batetik handatu zela, ez? Bale. Hartu dugu urtebete sorkuntzarako,
kantutegi guztia lantzeko, hitzetik hasita, musikatik hasita, nik usten dut diskonek, bai dakala igual beldurretatik, zalantzetatik eta asko, baina baita ere igual emozioetatik, hausnarketatik, konpartitze edo horretatik anez. Orduan, bai ditule igual alde iunak, baina beti esperantza puntu batekin edo, ez? A ber, klaro esan da, intensa batzu beha. Bai, Ya está. Baina oso bai da intensizeti. Zenbat piztiz daude taldean? Bat bai. Baina neomaken diot, claro. Vale. Talde Ez honetan, dakit ez zer da? den. Ez dago piztizik? Zer zarete, zuek? Ni kanzer. Kanzer. Ni akuario. Aitzi da espertizer di honek? Kanzer gustatzen zait, Eta? ni naiz daukati jargia kanzerren, Vale. akuario aita da, ondo, ere bai. Tarteka vale. movida batzuk ere bai, Baina, bueno, bai. Berexia daita. Majo, oso majo ere bai. Bueno, esango dugu, irakurri genuen entrevista, bai, el correok jarritako zer, problemak? Ez. Bueno, Titularra buruz berbaitxago iez, titularrean jartzen zuen, disco para exorcizar miedos. Eta gugeratu ginen apur bat, zer da hau? Esan gendu nostra, intensia di benetaku, Total. Igual intenso idatzi duna ere, ez? Ja, es que claro. Titularra induna. Claro. Eta ez dut imaginatzen esaten, bueno, es un disco para exorcizar miedos. Claro. De hecho, pentsatu behar izan dut bi aldiz esan izun esaldi hori. Kakotxa hartin da idatzitxe. Hori da galdera, claro. Bai, bai esaten dugu guretzako disko hau izan dela, barne bideia bat lehenengo, ez? Bizitzan, kasu honetan, kuriosoa da, komentatzen degula, ez? Esan behar dugu, diskoko kantu batzuk ja sortuta zeudela formatu aldaketa aurretik. Ideialea maigainan zeudela, ez? Idazten dugu eta kantuak sortzen ditugu egunerokotasuneko bizipenetatik, igual asko emoziotatik, hortikan geha intensa. Ez? Eta ja pixkat idea hori edo sortuta zegoela, eta gero nola ez, bartu dula guindik eta zentzu gehiago ez, prozesuan bertan, baina eman danian hain aldaketa nabarmena, ez, formatu profesionalian eta nola ez, pertsonalian ere, bai. Eta, ez dakit, zeiritu zeizu gorazi. Bai, esango nuke, askotan emozio horiek kanalizatzeko ere behar diteula gure arteko elkarrizketa horiek, eta elkarrizketa horietan ateatzen dian, ideia horiek, hausnarketa horiek, igual lagun artean ateratzen dian eozein elkarrizketa izan leikela, eta horretatik abiauta bakoitzak bere, pertzepzio horietan, egoera baten inguruan nola pertzebitzen duen, hortik gauza politak atatzea, esango nuke. Neskak, nik ikuste zaitxue talde modun zau ezela oso batute. Aspaldizioan ikuste zaitxue, ez dakit zuen hartin super batute zau ezela, ilusioia, superrondo, disko barrixe. Divertidak ere. Bai, divertidak. Zelan izen da disko barri honen kontu? Ez que nik usten dut, etorri zaigula oso ondo urte hau, pixkat pertsonalki lehenengo, igual hausnartzeko, ez? Olako, aldaketa baten bandanean, zeingo dugu, ez? Eseri, hitzegin, bakoitza ze puntutan dagoen, landu, batzuk terapian, beste batzuk beste terapia batzuk. Neomaken barron, batzarrazko egon dizuen hartin... Asko hitz egiten dugu, nik usten dut. Eta eski beharrezkoa da, azkenian, Laurok eramaten dugu proiektu aurrera, ordan beharrezkoa da jakitea, bakoitza ze puntutan dagoen, eta pixkat ze helburu ditugun edo norabide berdin batean joan behar dugu, ez bestela proiektuak ez du funtzionatuko, orduan, bai izan da pixkat, eseri, asko hitz egin, hori, bai patu deguna ez, emozio ez, beldurrez, zen nahi degun, eta pixkat ikusi degunean, Laurok norabide berdinera edo goazela ez, hau hartu eta aurrera, eta honekin joan behartzea o con todas edo edoan, ez da pixkat. Hori izatakuna, momento baten pentsau zen duen, hainbeste aldaketa da gero esati, igual neomak listo amaitxu itxen da. Momento baten heldu zan hausnarketa hori. Bai, egon da, zalantza, guk ere azkenean, errubera hortan, euki genuen, eta eskerrik asko, super eskertuta, aurreko diskoakin alako harrera ona eukitziaz, baina, lehen Josunek esatezun, zirkulo hortan zaudenean, bazaude, eta gukartu genuen horrudara bat edo nahiko geldik, eta horrek eragite izu, gelditu zeanen hausnartzea, pentsatzea, zein nahi dezun, zestezun nahi nin, nun zauden momentu hortan, eta nik uste, atiak irekitea ontziala, baina azkenean norberak ere hartu bertzitulako erabaki horiek, eta ustet, oso natural izan zala, edo behintzat konpartitze hortan, denok geundela zer esteun nahi, zer bai. Puntu berdin horretan. Bai, zango nuke baietz. Bai,
gero gainera ez gea gu lautako inor ontara dedikatzen guztiz, orduan. Ja, eske, klaro, gainera hori. Hori da, orduan, bakoitzak daka bere bizitza, ez? Eta gero konpaginatzen dugu honekin, orduan, hor bilatu behar da olako oreka bat edo, ez? Ja, eske artistei pasatzen zaizue hori, osea, musikariei, hori, goizean, egunean zehar lana, eta gero aparte, ensaiatu, sortu, prestatu, osea, zuek zer zarete? Zertan egiten duzuela? Bakit, enfermeriza dela, ez? Bai, erizaina. Nire ikaslea. Irakasle eta erizaina. Eta adibidez, esaten duzute, ala, zuzara neomakekoa. Pasatu zait. Bai. Igual, entrevistaren batean edo ikusi gaitula, eta hori, igual. Zaudolata eta junda ala, neomak. Pixkatola. Kura bat itea etorrita. Gelditu holan beira, barkatu. Zu aurrekoan bibazueken agertu zinean. Zereten intentan. Bai. Ostras. Bai, ez asko. Bueno, egia da aldatzen degula ez uniformea ere bai, eta horrek ere igual laguntzen digula, ez? Claro. Noiz naiz alaitz erizaina, noiz naiz alaitz ni, eta noiz naiz alaitz neomak, ez, pixkat. Eta laguntzotzue zuri alaitz erizain bizitzatik eta zuri garazi irakasle bizitzatik neomakek argitxasun pixkaten boten, edo buru hausti geixa? Zer da neomak momentu hontan? Eguna eta momentuan arabera. Esango nuke. Ze batzutan da, aldan arte, aldan ondona eta atope, baina balimokazu kontzertua ostegun baten eta lanetik ateazea ez gea iristen, bestia, soinu probak, momentu hortan esatzuzu, ama, zer da, zertan dabil. Baina gero nik uste ere, diala oso, bakoitzan lana eta neomak bai dala oso ondo uztartzen den gauza bat, eta aldi beren asko mate iguna bietatik. Orduan, momentuak daude bizitzan orokorren dauden bezala. Egun baten zaude goian, eta esatzugu atope, eta beste egun baten, igual egiten zaizu pixkat bola. Beti ezin zara ondo egon, klaro. Badaude egunak, ez? Sentitzen dezula zaudela bilekutan tainunez. Pixkat sentsazio hori, ez? Automatiko. Esnatu naiz goiziko 8etan odola ateratzeko 80 urteko amama honi, baina gero ni joa ez Durango azokara diska sinatzea, eta ez, buruari eretzaio horrexo egiten. Hannah Montana pur bat. Hannah Montana total zarie. Lanekoek deitzen diate Hannah Montana. Ez que gualeit basa, Ze, klaro, gaina zuen neomak zarie, estetik eta pilo bat zaintzo zuen, orduan zuena bada pixkat Hannah Montana, tal cual. Pixka kurioz ez, igual amaikaterretako kafe hortan ez. Itxoine, bideoklipa igo behar dugu eta gaude egiten da. Bueno, Hannah Montana bukatzen zunean etor eta kafeateko izuguta. Izan da grazioso. Baina Hannah Montana bizitzi oso guaixe da. Da zuena bai. Kanboti bintzetolan ikusten da. Obintzatori da gure bizitzatan momentuz. Esan nahi nuke, ez dala idealizau bat dana, oso polita da kanpotik eta gauza oso polita dazka, baina gauza ez oso politak ere badazka. Orduan, Eta hortikan ez, zalantza horiek etengabe edo, ez? Ese momentutan konpensatzen dizun, ez dizun konpensatzen da usted honena dela, hori, pixkat, noizian behin zure buruan hausnarketa hori eta esatia, konpensatzen ditez, hau da nahi detena, nahi balin badet aurrera, eta ez badet nahi, ere ondo dago, eta ez ezer pasatzen, ez? Estilismoa aipatu duzu lehen malen, nekakin nahiko nuke, nork eramaten duen neomakeko estilismoa, ze oso guai dago, ez dakit zuek zareten edo pertsona bat arduratzen den hortaz? Egia da orain, bigarren honetan ere hartu dugu pixkat denbora gehiago, igual lehenengoa izan zen, ez genekin oso ondo zetorriko zan, pixkat sobrela martxa junginan egiten gehiago gauzak. Oingoan ja izan da pixkadana landuago orduan, eukidegu ekipo artistiko zoragarri bat, arte zuzendaritzan ane Pikasa, eta gero, jende artista lantalde zoragarri batekin, eta adibidez zuzenekoko erropak eta estilismoa horrengoan nahi zeigu eramaten Garikano Estudioko eider. Bakizue karnabaletan zenbat kuadria juten dizen neomak. Egia da. Bajadan lekeitxon jute zari, Eta aluzinetako da, Txikutaz ere mozorratzen dira, tia. Ja, benetan zabiz juzin. Neomak ez dira mozorratuko? Claro. Ez que neomaken disfraza oso guai dago nahi gendun jun kuadrian, Total. Ba, on ja pixkat aldatuko dugu. Claro, hain neoma jut Islanda. Lehen zan, maonesko horrekin. Bale, eman hemen neomaketaz mozorratzeko hainbat gomendio. Batematek urrengo, Jesus, manifestazioa daukagu hor kanpoan edo zer. Bai, ama. Bueno, ez dira izango lehengo hilarako jende hori dana, ez? Ez dut uste. Ai, ama, ez da. Igual kabrean teraz doixa itxidaz. Ez, espero ez. Hola, mozorratzeko gomendio batzuk, karnabalei begira. Txuria eta urdina beti. Txuria eta urdina, txuria eta urdina. Eta remate urrea. Eta doraua.
Vale, txuria, Ostras, urdina eta... Hiru kolore horiekin neomak fijo. Ai, ama, itzela. Vale. Kuarriako... Nola hortik inventau. oingo honetan zuzenekotan hasiko gea Vale. eramaten. Vale. Jebi, nola asko entzuten da? Kanpoko soinua? Bale, ados ez entzuten. Vale. Zoragarri, eskerrak, bestela, baya kuadro. Vale. Bai, nik aletu nahi nintzen lehen, beldurrak aipatu ditugu, zuei zerk ematen dizue beldurra handia? Edo zerk balio du? Eta ez da zetan intensito ipini, Munduko txorra handixena izileke bilurren boten da benzo zara. Kukaratxik edo. Esango nuke, Bai. aurreko podcastean, etzan atera gai hau. Bai, que bai? pesadas, no? Ez, Bai. nahi gabe igual. Neri hegaztiek, ematen diate kustom beldurra. ateratzen Vale, urte esan. Osea, galdera berdina egin genizuen. Ez dakit nola atera zan. Ez que gaztiena, bai, osea, akordatzen da. Egaztiena egon ginen hitzaiten. Baina eske hain zimoten dau. Oiane beti akordatzen da. Eginen, vale. Konfirmatzen dugu. Ez que memoria oso txarra daukagu. Obsesionautega, konbidatu danik galdetzea zeintzu izen euren bilurrek beti. Bai, Beti ukitxon bueno, kuriosiadi hori jakitzeko. Taldean bakoitzak badaka bere fobia oso... Hola, oso- Sara kuriosuak. Gero ja beldurrak. Gara zizuaz Ez hasi dakit. zein da zuri? Nik leku itxiei eta astensorei eta beko parkinei Lekutxak bago garazi. Bai, bueno, baina hemen ondo, haundia da, de repente igual astensore baten gauden laurok eta jende gehiago dator eta Ja. ja begiak izte ditut, ez dut, ondo, bai, ondo. Bai, pasazitzaian Japonen, behin, geudela maleta pilo batekin dagu, pues imaginau, danau pertela nasiketani, jende gehiago sartu zen dani, ai, osea, ja, serio, agobiatzen nahi naiz. Se viene antxietatea, osea, Bai, puntu osea, gero hortara ja, arte. emati dut buelta zeitun, Vale. Baino, momentuan nahiko larri. Eta estenatoki bat eta aurrin ez dakizema jente egotiai, horri ez dotzezu? Ez. Horri ez. Hor beste gauza. Nik uste, Claro. beldurra baino hori igual, komentatzen egin hau diala gehiago igual fobiak, ez? Eta askotan Bueno, diala oso irrazionalak, eta ez? Bakoitza da kalaberia, eta gaina momentu hortan irutze zaio, eske benetako... Claro, ez? tripofobia adibidez, Tripofobia. nondik dator tripofobia. Tripofobia ni bauketea. Bai, biok Ez da ni daukagu. guine moten dau, Hori da, ez Bai. dakinarentzat Bai. puntutxo, oso puntu asko elkarren ondoan... Zuren ez izerra itzi gaur goxin Bai, ikusiot. niren ez ezerra da, tipo la Ez animal zio zuren print, ez ezerraz. zulo beltz batzuk, ematen dit, Bai. Igual aldatu beharko Aldatu. nuke edo. Eta zure edredoia itzizte nire edredoia ere bai, oek Ondo. Dena gaizia, baina zero Terapia de choque. Ez que zero zibar dut, claro. Baina, bueno, superatuko dut. Eta zuek adibidez, hainbeste aldaketa eta gero, hasi zinenin barriro, bueno, disko barrixe kaleratzen, barriro, bueno, neomak barri bat urtetan, hor, bilurrek eukizen du esan, edo pentsau zen duen, bueno, haber zelan jentik onartzen da benau, haber ze galdetzozkuen, hori dana pentsau izen duen. Osa, batzarretan berbait esan, zesango gu, zerrez. Bai. Pentsatu igual bai, baino beldurrez hausnartu bakoitzak eta gero konpartitziaz aparte, prozesuntan indagun lanketa bat izan da, orain ja jakinda zeingo degun eta disko bat kartzak zekarri dezaken ez, edo pixka ja jakitea ze prozesu eramango degun, saiatu gera espektatibei ematen pixka dagokien tamaina. Eta saiatzen gehiago disfrutatzen igual momentua, eta lehen komentatzen zenuen igual que estamos como más disfrutonas. Bai, baso beze. Izan da pixkat... Presioi pixkat kentzea. Bai. Zena, jendeak esperoko ez dakize, bueno, esperoko eta super eskertuta jendea, obviamente. Bai, Baina, bueno, pixkat zorrek ematen dio zentzua. gurian ere... Bai, Ba- disfrutatzea guk ere momentuaz, eta holan, igual, ez, jendeak ere disfrutatu dezakela pixka gehiago gurek. Claro. Ja, ez que dago... Ostras. Igual, hemen gure Bizi-bizi, entzuleek ez dute entzungo, baina hor kanpoan daugagun kriston jaleba. Hor kanpo onufa. Bai, nik neska kaldera datozen hilabeteetan edo, ze plan dauzkazue, kontzertuak, edo apur bat promo egiteko, ere bai? Kontzertuak. Oia, ez pixka Abendua... zikloa, bueno, bukatzeko edo diskoneri pixka zentzu emateko holtzetara itzultzen gea. Abenduak 27 aske neongo gea, eta Egia gabian. da, vale, Bai, vale, bai. hor ikusiko gara. Nosatu este. Bai, Eta gero ja, hortik aurrea, urtarrilen Hiru Jimmy Jimmy sei Bilbo, Bilbo Mungian Narriagan, bai, Mungian ebai, Otxaiaren Olaldaretoan, egun horra. Donibane Loitzunen, ordan, bueno, Badaude fetxak, aia badaude. urte hasierarako areto tantzokitarako Vale. la kontzertu berezitxo batzuk prestatzen, eta, bueno, Bale, oza, animatzen esaleke zaituztegu. neomak datorrela inderrez beteta eta desietan kontzertuk emoteko. Bai, Bale. Badaukazue hola, zuek asko hitz egiten duzuela zuen artean eta talde moduan ametsik, tipo, elmugarik, buah, neskak, gustatuko Neumak nahi litzaiguke hau lortu.
hau lortu. Edo igual ez dago, baina. Momentu... Esango nuke ez, eske oin bertan bakarrikan Durango negotia ja da. Eta zuekin benetan zari zen, podcaster. Ez baino egia da, ez dugu hitz egiten nola ametsa handiekin eta guaz, pixkat gehiago... Coachella bat, de repente. Coachella, ospega Coachella, Bai, arropagatik eta bai. Indumentari asuntu bentsute bai. Kusten dut ikusten. Bueno, bateratzen bada, Bajongo gara. Ez pixkat hori. Oain ametsa defenditzea disko hau, gaina zuzenekoan, aldaketa bat egongo da ere bai, eta erronka moduan edo bi musikarikin arituko gera, ja pixkat banda formatuan, Etxaun Urkizu perkusiotan eta elektronikan, eta Eider Bilalba teklatuetan eta hotxean, ordan, bai eukiko dutela igual zuzenekoek beste freskotasun bat edo beste sentsazio bat, elektronika guzti hori ez, pixkat, igual neomak definitzen duna ere folkaz gain, momentuan gauzatzeko, ez? Hori politeritz zaigu. Zelako ondo. Bakizu zean honena, gu gainera gaur eukiko gule plazerra, zuen direktuetako bataz, disfrutetako. Elektronika gabe, erakustikoa, eta berzina akustiko baten, baina, neomaken kontzertu bat eukiko gule. Hori. Total. Mimo guztiakin. Bueno, neskak ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen, zuen akustikoari paso eman aurretik, ja saioa amaitzeko edo. Super eskertuta gaudela hemen egotiaz. Ibitauko zaitxugu barira urten, Urten barira Bai, gau izena entranti. Eta pikoteoakin, Azkenean, claro. Nikori gorreta dakate. Gaur ez dugu ekarri, baina, karo, eske zuek etorri zingen ez egun tortillarik. Eta nik uste nungo horregon gozala. Nola, ez da posible. Danataz gogoratzen zela esan dezu, ez zeuen tortilla. Ez zaitut sinisten, benetan, beti egoten da. Ez, baina garai hortan ez zeuen ondino tortilli, pentsetot. Edo bestelan beste aukera bada, neomak azkena izizela, iajan egin dule. Igual izan daiteke hori, izan daiteke. Ke majas. Bueno, urrengo, aurten barrio invitauko zaitxuegu. Ez que ez dakit. Gure bi managerrak hortik. Total, informazioa basatzen. Bueno, neskak, superplazerra izen dela. Guria. Gonbidatuko zaitxuegule barriro. Eta paso mogotzeu, ez? Bai, nahi baduzue prestatzen joan eta gu despeditzen joango gara, ez? Bai. Eta gero hor zulotik aterako gara. Bai. Eskerrik asko neskak. Zorte hon, Durango zoragarri pasa eta topatuko gara. Hombre, eta zuei ere bai, eskerrik asko neskak, hortxe gonzaretela. Gu besterik gabe, Malen, gaur daukagu plana hortik ibiltzeko, Durangoko azokaz gozatzeko oraindik ere, bi arregandea ere bai, eta ia ikusten zaitu zegun hortik. Ikusiko zaitxuegu, gu gaur Durangon gatzea, hotela daukeu. Eske berriro, konturatu zara gaur ere esan dugula berriro soltera gaudela. Bueno, haitzi. Eske, ja, vale. Ja, vale. Ez dugu nahi txesaten beti, Bueno, esango, oso gustora egogarela, berezixe izen dela baitxe ermitxa baten, zuzeneko hau baitxi. Total. Berezixe, kriston manifa izan dugulakor kanpoan. De bai. De repente, guregatik izango otezen. Igual bai. Imaginatu. Igual izan da benetan keji estizelako sartu. Claro. Eta benetan nahi belako amen jarritxegon. Eske berez, hori itzela izango litzake. Increíble izango litzateke. Asko gustauko litzakeen otitxixetan agertzi hori gaitxik. Manifa bat inda kanpun, estizlako ona sartu. Imaginetazan. Eta egiten badugu bulo bat, igual aldugu hori izan. Klaketa, adibidez, vale? Vale. Ez da entzun inungo momentutan, apur bat. Piskat entzun da. Atera dezakegu korte bat. Oian, ataleke korte bat eta esango gu benetan zabizen kontrako manifa ez dituztelako sartzen utzi. Vale. Igual liada da, ez? Bueno. Igual liada. Ez broma da, ez dugu egingo. Bueno, eskerrik asko, etortearen danoi, oso ondo goga, dekorazioi superpolitxo da. Total. Eskerrik asko bebai Durangoko azokiai, Guau plataforma, eskerrik asko munduz bai. Peruri ere bai, tekniko lanetan daukagula hor, txalo bero bat emango diogu. Gure manager oianei bebai. Aino atxebesteri, hortxe dagoela beti lanean, Maite Goñiri ere bai, eta plazerra izan da zuek hemen izatea, eta txalo haundiena zuentzat etorri zaretelako, eta zuengatik ez litzake posible hau ez da ere, Eta musutxua gure partez. Bai.
zutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, bingoz aldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Berdin ez denez autua, ta erabaki beharra, amesten duguna zer da, zein elmea eta norrarra, noraino heldu daiteke, zama huts baten indarra. Larara, lara, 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 larara, lara, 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 larara, lara, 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 larara, lara, lara, lara. Itxaso berean elkar, usten daitortzen gabiltzan, guk geure buruen kontra, eman dugunetik hitza, mundua dantzan jarriko, nuke jainko sabanintza. Berdin ez denez autua, ta erabaki beharra, noraino heldu daiteke, zama huts baten indarra, behan mantentzen dauera, hutsunea bera bada. Larara, lara, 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 larara, lara, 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 larara, lara, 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 larara, lara, lara, lara. Argi ez dezaiezu, zure barne eskeman, joze dutena baino, toki gehiago eman. Argi ez dezaiezu, zure barne eskeman, joze dutena baino, toki gehiago eman. Argi ez dezaiezu, zure bizi eskeman, joze dutena baino, toki gehiago eman. Argi ez dezaiezu, zure bizi eskeman, joze dutena baino, toki gehiago eman. Joze dutena baino, toki gehiago eman. Joze dutena baino, toki gehiago eman. Mundua dantzan jarriko nuke, jainko sabanintza. Beti jakin duzu nola egin ies ondoko enteiatura. Zurean zer dago orain, izena eta deitura. Naiz eta eustea baino, haustea dudan nahiago, nihotzan egon arren beti, sentitu zaitu gorago. Horren seguru talira inoiz bihurtu zenuen hain eder zure ingurua. Noiz beste zama zurea ere bazen errua. Begitara begira iezu eta esan onzauden zu guztien erdia. Erantzukizunik ez daukazulakoan, handitzen doa piztia. Begitara begira iezu eta esan onzauden zu guztien erdia. Erantzukizunik ez daukazulakoan, horra
horra piztia. Beti jakin izan duzu errazena dela ies egitea. Elikatu duzun piztia, kanpotik zaintzea. Horren beste begirada bukatzea, eman dizun boterea. Zure barne borroka hortan, gelditu bedi gordea. Horren seguru talira inoiz bihurtu zenuen hain eder zure ingurua. Noiz besteen zama zurea ere bazen errua. Begitara begira iezu eta esan ontzauden zu guztien erdian. Erantzukizunik ez daukazulakoan, handitzen doa piztia. Begitara begira iezu eta esan ontzauden zu guztien erdian. Erantzukizunik ez daukazulakoan, horra piztia. Eskerrik asko. Eskerrik asko.